Adiskideak, marinelak, arrantzaleak, itsasoa izpide izanen ditu gure txirritak. Bidai bat eginen dugu zoi esker tadusak eskifaiarekin. Mil esker benetan hemen miarritzen izanikan. Lehen da biziko gauza jakin egin nukena da, zergaitik tadusak izena hautatu duzuen zuen talde berriarentzako. Tadusak jatorrizko euskal izena da, baina Quebeceko herri batena. Eta duela 5 urte edo Josean eta Bio Sarnegerekin egon ginen herri hartan jotzen. Eta han ezagutu genuen, ideiaren bat bagenuen, baina han ezagutu genuen benetan euskaldunen periplo eta abentura hauek, orduan horre erabaki genuen egunen batean egin beharko genuela disko bat itsaskantuei buruz, eta nola ideia hortik sortu zen, gero izena aukeratzeko momentuan pentsatu genuen, beira, tadusak, zergatik ez. Eta hain zuzen ere, beraz, euskal ondare maritimoa itsasoarena hautatu duzu ez. Zergaitik hori gai monografikoa baita zuen diskonetan ternuarat, bide luzea ternuarat. Bai, eta bide luzea izan da disko ere bai. Nik uste aukeratu deula, alde batetik Joanek aipatu duen bezala, behiekin zuen bidai hartan ja idea hori abia puntu bezala hartuta daola. Baina bestaletikan, nik uste euskal musikan ez dela gai bat asko jorratu dana, ez? Beste gai batzuk maitasuna, beste... Baserri mundua, mendia, politika, ikutu dian bezala, igual itxasua ez da gai bat asko jorratu dana, eta nik uste aukera polita ez dela. Eta, gehien bat horregatik, ez? Ideia interesgarria eruditu zitzaigun. Gainera historiak badira, zera orain dela ez hain gutxi arte, euskaldunek arriskatzen zuten heriotz zigorra Islandian. Orain dela 400 urte gertakari karagarria gertatu zen. Bai, eta oraindik bazegoen legea Islandian euskaldunak akabatu zitezkela arajunez gero, duela gutxi derogatu dutena. Bai. Balia ehiztariak zirelakotz, ezta? Hori da, uste dut izan zela itsas hondoratze bat, han geratu zirela horiek eta, islandesek mendeku hartu zuten, ze gero, horiek juten ziren beren baleak eta beren makailuak harrapatzea, bai. Eta orduan, baliari buruzko kantu bat eskaintzen duzue album honetan, eta guri ere bai, gure txirritari, gure maskotari, hain zuzen ere, azken balea. Kronika bat da ere bai, kantu hori zea, azken balea, harrapatzen denean hori baldean, izigarria da ere hori. Azkenian bertzotan kontatzea dana, abizenak, parte hartu zuenan abizenak, balian, neurriak, oso detaila handiak. Tresnak, arpoia, dinamita, zutela. Tadusak helen opusa Agorila diska etxearen eskutik atera berri duzue, entzunen dugu hain zuzen ere azken balea. Eta gero zurekin miren aipatuko dugu doinua ezen ezoizko bertso bat eskaintzen baituzue. Ordu arte. Mila bederatzen da lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunean, Orioko herriko barraren aurrean, balia agertu zan behatzik aldian. Balia agertu zan behatzik aldian. Ikusi zutenian ala zebilela, beriala juziran traineruen bila, arpoita dinamita eta sokabila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Aguro ekartzeko etzan jende hila. Baliak egindako saltota marruak, ziran izugarri eta ikaratzekoak, atzera egin gabe hango arriskuak, arpoiakin hil zuten antziran hangoak. Arpoiakin hil zuten antziran hangoak. Eta 200 arruak, beste 200 mingain da tripa barruak,
Txilan ez zetzego bat ere galdua, inako 6 pezetan izan zan saldua. Inako 6 pezetan izan zan saldua. Gertatua jarri dut egiaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde. Bihotzez posturikan atsegintxu gaude, ora hori otarrak esan beldur gabe. Ora hori otarrak esan beldur gabe. Lagunak, mil esker benetan opari ederra izan da. Miren zaitugu ikus entzun dugun bezalaxe pianista eta hauts mailea, kantaria. Baina lehenik eta behin, presentatzen aldizkidazu otoi eta Bai, noski. norzu diren musika lagunak. Bueno, han ertzetik hasiko naiz eta handakau gure taldeko gaztetxona, Andoni Ezeiza, eta bajua jotzen, da zanfoina, eta, bueno, hainbat gauza jotzen ditu. Bere aldamenian, bere aita, Juan Ezeiza, eta oso multi-instrumentista baita ere, biolina, zanfona, bueno, hemen inguruan oio etxe dazka, baina asko jotze ditu. Gero bere aldamenian dakauna, Zarauztarra deu, Ander Zulaika, perkusio lanetan, nire aldamenen da ona da Josean Martin Zarko izenaz ezaguna, beak jotze ditu gitarra, buzukila, bueno, pixkat, soka kontu hori. Eta azkenik Xabi López Hondarribitarra, beak gitarra akustikoa eta elektrikoa jotze du. Entzun dugu azken balea kantua, nik ezagutzen nuen beste bertso bat, Benito Lertxundi Orioko bardoak emanikoa. Zuek beste doinu bat sartu duzute gerlaote? Agian zerbait bai, pixkat delikatua da indeuna, baina bueno, nik uste hartu genuen kanta eta nahi genion aire ezberdin bat eman eta bueno, afroa ezberdinak genituen eta azkenian probatu genuen doinu honekin eta iruditu zitzaigun aproposa zala, gertatzen da gelitu dala Orioko balearen letra eta Zarauzko balearen musika eta uztartze hori ez dakit. Bai oriotarrak eta bai zarauztarrak nola hartuko guen, baina bueno, nik uste kanta alaia gelditu dela eta bueno, gu guztua gaude. Joan, hain zuzen ere, musika tresna eskutan harrapatzen zaitut. Orain beste instrumentuekin maten dituzuen doinu ederraiek, nondik atea dituzue? Batzu dira zinez ohiturezkoak, baina besteak? Bueno, guztiak dira tradizionalak, baina gu ez gera jun baserrietara edo kaietara itsasgizonekin hitz egitera. Pertsona batzuek, musikologo batzuek lan hori oso ondo egin zuten, eta gu kantutegietara jo izan dugu, Patri Urkizuren kantutegira, Azkuerena, Eresbil, artxibategira, eta hor harakatuz aurkitu ditugu kantu hauek. Eta beste batzuk topatu ditugu, bitxi batzuk, 16. mendekoak, ez ezagunak zirenak, kopla asko, baina doinu gutxi, hori ere egia da, baina kopla asko topatu ditugu, benetan abentura ikaragarri, interesgarriak kontatzen dituztenak. Bueno, beste kontu batzu ere entzunen ditugu eta aipatuko ditugu gure itsas bide honetan. Oso.
Euskalde herria itsas herria ere bada, ez da, Joan, gaina hemen Miarritzeko itsas museoan arrantzaleen gela hartan begibistakoa da. Auskalo, baina egia da, 16-17 mendean euskaldunak izan zirela ozeanoaren jabeak, iparraldean, baleak, makailua eta ekonomikoki ere oso industria ikaragarri importante izan zela, eta gaur egunean gauza horiek ia galduta daude, gutxi dakigu gauza horietaz, eta behin entzuten nion kanadiar bati esanez euskaldunak zirela 16-17 mendeko japonesak teknologian eta ekonomian. Eta, bueno, igual, akaso gure historia berreskuratu beharko dugu. Bueno, orduan, oraintxe proposatzen dizut Miren eta Joseanekin pixka bat ibiltzea, ez da? Ikusiko dugu. Beraz bai, Miren, kantu guzti haietan hizkuntza bera oso aberatsa da, ez da? Bai, nik ikustet aberatza gainea ikuspuntu ezberdinak batzen ditulako. Alde batetik, nik ustet Zenpol itsasontzian eta Bildu Abr eta beste kanta batzutan kanta bat izan daiteke ona bertsoak onak dialako, edo beste batien historia kontatzeana interesantea dalako. Hizkuntza aberatza erabilita daolako. Nik uste hemen dana fusionatzeala, ez? Oso ondo egituratuta daude bertsuak, erabiltzean hiztegi teknikoa, aintzinakua. Gaur egun nik uste bai baserri munduko hiztegia edo itsas gizonan hiztegi hori dena galtzen ari dela, ez da? Bapatean hartuko bagenu bezala garai hartako gizon bat eta zuku guztia atea eta bertako hitz hori edanak hor islatuta daude, ez? Eta orduan niretzat bai dira oso testu aberatzak horretik. Eta Zenpolena, ez da? Bai, Zenpolena zuk esan duzu bezala tragedia bat da. Nik uste kanta gehienak kontatzen dituztela tragedia. Kasu honetan, Bordeletik abiatzen Zenpol itsasontzia iristea Kalkutara, eta ondoren Kalkutatik Hongkoneran, eta Hongkonen hartzituzte txinatar langileak Australiara eramateko asmoakin. Gertatzen dena da, bidean ekaitzagatik Papuan utzi behar izan zituztela, eta gero jun eta iritsi zianean denak janda zeuden, papuatarrak jantzituztelako. Eta hor estrofa batek kontatzeu, 300 passengers gehienak galdu, galdu ziala pasajero gehienak eta oso jende gutxi gelditu zala salbu. Bai, oso histori tragikoa da kontatzeana. Orduan, proposatzen dizut, ointxe, entzun dezagun kantu hori. Hori da. Bueltatxo bat egiten dugu. Instrumentazioak. Hori da. Berriz ere, beraz, Lagun Records estudioetarat. Bordeletik joan ginen uraren gainean, Zenpol izena zuen untzi ederrean, irten kapitaina zen gurekin batean, Kalkutara arribatu osasun honean. Gure jaun kapitaina zaugun eritu, sukar batek baizuelan jeroskiatu, noiz ere baitzen apur bat sendatu, Marzelako aldera zinen abiatu. Azilaren nogoian partitu ginena, astizkena baitzuen egun arkitzena, itxaso zabalean baikinuen lana, orduan hautsi zaukun ontziaren lema. Abenduaren 6an kalo bat trenkatu, eta untziaz laste bide makurratu. Nola baitugu geroztik idatu, ahaitzeak ez bagaitu hainitzik lagun. Sekulan oroitzeko ego berri eguna, hartan galdu ginuen gure etxe hona, iurtzirit tempesta haize fanfarona, bela mahasta guztiak hautsi dizkiguna.
Amak ez jakin zer egin, zorte hon egin ginuen zoin behar ginen hil. Hartara terori zen Julien Girardin, bera presentatu zen biozonarekin. Hartara terori zen Julien Girardin, bera presentatu zen biozonarekin. Oso ondo, nire esker Xabi, oso ongi, Bai. Miarritzeko Laguna Records estudioetan berriz ere aurkitzen gira. Xabik erreten duen bezalaxe, gela importantenean zen hemen, kafetxo bat hartzen baita. Xabi, benetan mil esker guri ongi etorria emanik. Jakin nahi nukena da nola uztartzen den zure lana eta Tadusak taldearen lana. On se connaît déjà depuis quelques années parce qu'on a travaillé ensemble sur d'autres albums, sur Gambara, Charneguet ou d'autres groupes. C'est vraiment une collaboration, quoi. C'est pas eux qui font la musique de leur côté et moi qui fais juste la prise de son. Moi, je leur fais plein de propositions, tant au niveau de la couleur du son, des fois des arrangements, mais peu. Après, eux, libre à eux de les accepter ou pas, quoi. C'est vraiment un travail d'équipe, quoi. Hain zuzen, Xabi, hemen komodo zireztela senditu dugu, grabazioa egin duzutenean. Jakin nahi nukena da, ea ausarta da gaur egun disko baten ateatzea. Ezen, esaten baita krisian dagoela musika gintza nolabait, esenatokiak ere bai nolabaiteko krisian sartuta daudela. Ez da erraxa eta kostata, gauza guztiek bere dura kostatzen dute, eta guri gustatu zaigu baita ere lortzea nolabait finantziazioa grabatu alizateko eta atera alizateko diska. Bestalde batetik, egia da, kontzertuak egiteko Euskal Herrian eta bar, ez dela oso erraxa. Izan ditugu ala eta guztiz ere, uda honetan, hegoaldeko hiriburuetan kontzertuak izango ditugu. Eta alde hortatik oso konten gaude. Alta, zuen musika Eskozian, Bretainian, Occitanian, nik uste arrakasta izaten alko lukela, ez da? Bai, hori gauza izan ontzateke kontaktuak lortzea eta ea interesata dauden eta gu ere nola joateko almea gaitzako eroke. Gu ez gera profesionala, gu amatorrak gera, bakoitza bere lana doka eta horrek ere zailtzen ditu gauzak. Horregaitik benetan eskertzen zaituztez, eta denbora guri eta gure txirritari eskaini bai jozute, bai Xabik eta bai zuek Tadusa Tarrok. Tadusak bada, baita ere, aipatu duzun bezalaxe, Gambara taldea izan zen, eta baita ere bada beste hizkuntza eder bat, Charnegue deitzen dena, hizkuntza eta kultur okzitandarrak eta euskal kulturen artean. Ikus dezagun, orain dela 5-6 urte, egin genuen reportaia Occitania aldean. Landesetako kornamusa Bizkaiko albokarekin ezkontzen da. Biela gaskoina eta buzuki greziara lekukoak izanik. Hau da Charnegue deitu taldearen eskaintza. Kultura gaskoin eta euskaldunen ahizpatasuna adieraztea. Charnegueko Donostiako bi musikariak honen sorburua dira. Kenzan demandat, nous autez lustres bodoan de slanos, sind interessab u project sustut u confrontation entre duos cultures, une confrontation amicale. Pramu n'est pas eu bataille, mais verdaderament une confrontation. Las duos cultures ne sont pas oublidadas dans aquest mescle entre bergueto. Mugak gustukoak ez dituztenez, gaueko lana deitu dute humorez, beraien lehen diska, gure musika mugalariek. Guk zer egiten dugu, muga pasa, muga politikoak eta existitzen ez diren mugak ere, Gaskonia eta Euskal Herrikan arteko muga ez da existitzen politikoki, baina salto egiten dugu baimenik gabe, han hemengo doinuak hartzen ditugu, han hemengo dantzak hartzen ditugu, autoritateen baimenik gabe, eta horixe da kontrabandoa, orduan gaueko la musika. Horrela deskubritu dute, ustez oksitanoak ziren dantzak, Euskal Herrian ere emaiten direla, eta eskualkantutzat hartzen zirenak, kaskoinan abesten direla. Kultura agesia ez dela bai ordea zubia,
frogatzen dute. Miarritzeko atalaian gaude, ez ditugu gehiago baliak ikusten eta bakean utziko genituzke. Bai ordea, mintzatuko gira pixka bat Joseanekin, hain zuzen ere, Tadusak atera lehen opus, albuma, sartu da, zerrenda, lista batean. Zer da lista hori? Bueno, nos llevamos la sorpresa de que nos eligieron como uno de los mejores discos del mes de febrero en toda Europa, dentro de este género de músicas del mundo. Y para nosotros la verdad es que fue, aparte de una gran alegría, una gran sorpresa. Nik jakin nahi nuke, Juan, azkenean, igual kazetarien erokeri bat da hori, beti kajoietan, kasetan emaitea, baina zuen musika nola defini genezake? Progressive folk gisa edola, edo? Zaila da, ez? Gure musikak sustraia dauzka eta musika tradizionala da, baina ez dugu jotzen garai batean egiten zen bezala, izan ere gu ez gera garai batekoak, gure publikoa ezberdina da. Orduan, aintzinako musika tresnak, aintzinako doinuak, aintzinako hitzak, baina musika tresna berriak ere erabiltzen ditugu, moldaketa berriagoak, batzuek esatu dute folk progresibo, world music, ez dakit, etiketa nahi dezuna jarri, baina aspaldidanik ari gera antzeko gauza egiten, bai ganbararekin, bai txarnegerekin, euritan, blai, albokan, beti genero horretan mugitu gera, ez? Aintzinako musika gaur egungo publikoari hurbilaraztea. Dena den, itsas zabaleko musika hain zuzen ere, eta Tadusaken eta diskoarena baita. Hain zuzen ere, berriz ere, mil esker Tadusak taldekide guzieri, eta nolaz ez Txabi teknikoari, zuei esker egin baitugu, joratu baitugu txirrita hori, kantutari baita, itsaso hartu du baita ere gure maskotak. Bukatuko dugu egunko programa Ville du Havre kantuarekin, mil esker zuen fidelitateaz, uda ongi pasa, gero arte izan ongi, adio. Bat galdu zauku itxaso handia, berrehun bat passengers joan da barnia. Eia gora marrazka bazen anordia, jaunari gomendazu zazten azken orenian. Frantxezazen untzia Montobidoetan, komerzan zabilan azonbit urte hontan. Errekontru gaiztoa izan da eietan. Erremarka bat zuten irurregun hartan. Montobidoetarik lau egun orduko, abizaukan falta ziren galteko. Odei bai elgizaie biztaren galteko. Urak iretsi ditu argitu deneko. Batendako malurra ukan dute elgarren joaiteko. Azken oren tristearen emandako. Jotoitz egin dezagun gure harimendako. 300 passengers gehiena galdu, lauetan 29 salbu. Noiz eta direnian lehor erateldu. Ama birjinak ditu bere aurrak bildu. Lararan, lararan.